Getxorentzat ekitaldi hau oso garrantzitsua da. Azken finean 43. edizioa, Getxoko Ikurrinaren 43. edizioa ospatzen dugu eta Lehendakari Agirren 17. edizioa. Beraz, goi mailako arraunlariak ikusiko ditugu. Aurten bai emakumeen arrauna, gizonezkoa eta baita nagusien arraunaz gozatuko dugu. Nagusiak Getxo Arraun Klub taldekoak izango dira. Eta bereziki Getxo Arraun kluba eskertu nahi dut egin duten lana eta esfortzuarengatik. Azeterekin 4 regata hauek, estropada hauek antolatzea ez baita erresa izaten eta gitxiago baldintza COVID baldintza hauetan, ezta? Eta ez du nahi bukatu deklarazio hauek esanez jendeari, COVID-a gorantz dijoala eta mesedez albalin badute estropada beraien etxeetatik ikusi, eskertuko genukela. Mesedez guztien ardura behar dugu eta etortzen balin badira estropadak zuzenean ikustera, ekiditu ditzaten jende multzo handiak. Eskerrik asko.